lehenengo, pasetatu dut, erdi ordenean, baina, lehenengoa igual, zuzena, hausen gara, baina, zuzena, zuzena, dekin dela, izkiritu gisa, zuzkaretu dela dutela, eta dira ez esan jarren. Eta garekin nahi dola sistema, entzio dela, sistema dikoki, eta ez solik partietan edo atraketatzen dira. Esan da ere, erditasuna baztertu da, feminismoa atraketatu behar dela, horretuak dugu bat, emakumezatea gati, ez da jara dut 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 Gero, zer dira hori dugu, bai, dut da formazio feminista bat ere dago nukela, edo, entzat, deskertzeko izako gozakela, zenbait entzatu hori jasutzea, eta, entzatzen dut ere, gara dugu da, azterketa materialen, azterketa materialen bat egin kontuan izan, ba, sorkuntza ez dela firmaten, modu, airea eratzen dut modu batean, edo ez material batean izkiritu dibakarren, ez eta manitza batean batzuetan dira. Eta ikasten zen zan dut baditugu, eta batzen zan dut baditugu, ba beti, biko garela, prekari edo tasunaren inguruan gure. Inguruan beharra, aipatu da ere, inguruak izan daitezkenak katalogo, izan daitezkenak pentsamendu erakantzen duten inguruak. Laguntzen digutenak gure txokoan irakurri eta gure burua agresiko. Baina topaketa fisikoen beharra ere, topaketa fisikoen beharra ere funtsezkoa dela, jena egizien inguruan, edo gara egunen zun batzuen inguruan, edo espazio astronomiko batzuen inguruan, ba, lotura batzuk eman ditzazke edo erokunak, ba, gero beste kulturarro batzuei buruzitzen. Aukera behar dugu, eta aukeraren etxarena beritzik ikolita egin zaitz, espero dut, nesek izan behar aukeraren etxe bat, ba, maitezkena eta esan ez, aukera bat behar dut, zer da bezit dut egin zaitu. Eta gero, ba, funtsezkoak dira, alientzak, eta emuntzeak, eta elkarki atzea hori ikertzen zaitz, eta terakin miratu eta bizitzea. Eta, bueno, ere pentsatzea, nusik, enten gauden guztiak uzkari daukagula, erantzak da ditugula, egiten ditugula, horrela egin hori lanen, eta dugu pentsatu behar da, zeinekin ez dugun erantzak egiten zizik ez daude. Eta zeinzuk ez daude, inoiz zunen, eta zertarako bali edo egin bazkinean, behin eta berriz, gure buruek gauz batineak errepetatzea, inoiz gauden
duen errotak hartzen ditugu.